Digestio aparatuaren bidez eta odol zirkulazioaren laguntzarekin, janariak dituzten nutrienteak bereizten dira eta zelula guztietara eramaten. Digestio prozesuan hiru fase bereizten dira. Aho fasea, urdail fasea eta heste fasea. Ahoan, digestioan gertatzen diren lehen eraldaketak sortzen dira. Janaria murtsikatzen dugu eta listuarekin nahastuz elikadura boloa sortzen dugu. Elikadura boloa faringetik eta hestegorritik zehar urdailera iristen da. Urdaileko paretek jariatzen dituzten urin gastrikoek proteinak eta karbohidratoak desegiten dituzte eta ahia moduko ore bat sortzen dute. Ore hori, piloroa zeharkatu ondoren, heste mearrera igarotzen da. Ore hori, heste mearrean sartu orduko, gibelak behazun besikulan pilatu dituen urinekin eta hareak isurtzen dituenekin nahastu ondoren, gehiago deskonposatzen da. Hesteen paretek heste urina izeneko beste urin bat isurtzen diote, orearen nutrienteak edo mantenugaiak bereizi arte. Nutrienteak odolera igarotzen dira heste mearrean dauden zain kapilarren bidez. Hondakinak berriz, heste lodira igarotzen dira. Bertan, ura eta gatz minerala xurgatzen zaizkie eta geratzen den hondakin solidoa gorotz itxuran uzkitik kanporatzen da.